onak azkeneko egunean iritsi bare izan da, merezi zenuen aurtengoan. Bai, asko kostatua, denboraldia oso oker atera da, baina azkeneko karretan ondo sentitzen nintzen eta gaur azkenen garaipen hori lortuet. Liburuetan idatzita dago horrelako mugimenduak egin behar direla, geratzen baldin bazea, talde batera iritsi, eta horrekin helmugaraino. Bai, karrera osoan ondo nabaritu naiz, sentsazio duenak eduki ditut, baina Minasen azkeneko metroetan metro batzuk galduet, baina azkeneko zerrengo errepetxo hortan ondo sentitu naiz eta ja beti joet. Zein sentsazio, behin besoak altzatu eta ondo bilatuta zenekan. Bai, banekin gaur dena eman beharko nula, ja zapore honekin bukatzeko. Eta esan deten bezala denboraldi hau oso kerratera da, eta nolabait ondo bukatzea beste mentalki beste puntu batekin bukatzezu. Zorionak. Eskerrik asko.